Beste tanto bat jokoan da Lekun Berrin, seinalearekin arazoak izan ditugu atzera ere, eta hemen gara bueltan. Zabalera Naroak, Sotamanoz eutxi dio pilota horri, Ainoak berriz ere Zabalaldera Naroak bildu eta gaiztotu. Ainoak txokoan utzi du Leirek, Ainoak jaso. Berriz ere txokoan barrena min egin nahi. Leire Oskozek, Oianak altxa du. Eta Leirek atzera beranduago. Oskoz, sartuko da atzera luze. Eskuinez, eraman Orbegozok eta hor ez dakit ez ote duen utxegin elkarren arteko, bien arteko komunikazioak. Bikote gorrian, Leire eta Naroa biako iziren, pikotatik hartu azkenean Naroak ekin dio korrikaldiari, baina ez dutak ez besteak ez dute jasotorik izan. Bai, horre defentsalan bikaine berriz erakutsi du bikote gorrik ez, ikusten da zema lanin behar izan duen bikote urdinek tantoa lortzeko, baina horre, ezker pareta hori bilatuz txostinez, hor zalantza pixko bat indu ez, zein joango pilota horren bile eta zalantza iki hori nahikoa izan da pilota hortara ez iristeko. Baieren saskira joan dira Ainoa eta Oiana, zeinatera zalantzan ari dira, ben bat kantxaratu dute, baina orain besterik ez dakit, beste zein aterako duten, honitxu bueltatu dio Leire Oskozek epaileari pilota eta berria dela adierazi dugu. Carlos Uriz epaileak behar bada biziago ere izango da Ainoari eta Oianari uraxe komeni baitzaie. Bai, nik, pixkat, harridura horrek eman emilen ez, hasierate pilota berdinekin aizielako, eta, gorrik ikusita komodoa aiziela pilota horrekin, urdinek saskira lentxez jotzea ez, jotzea eraki du eta ikusko duze maitza ematen dion. Sake bueltan pilota zabaldu du Ainoak eta tantoa lortu dute urdinek 9 eta 15. Bai, ikusi da ez, saketik hasita pilota bizitxegoa dela, gaur gorputza etorri zaiola Naroari, eta sakea ozta eraman du Naroak, eta gero errematen mine egiten dula ez, abiadura hori baliatuz. Beste sake bat atera du Ainoa Ruiz infantek, Naroak jaso. Ainoak luze txokoan barrena eta gero atzera Naroa Agirrek. Luze baita Oianak ere. Eta jaitsi Naroak. Berriz ere gauza bera. Ainoak ezkerrez jaso. Eta orain berak jaitsi, eraman Ainoak. Zabalean dejada Leirek eta tanto azkenean. Bai, ongindako jokaldi ez, naiz eta hor Zabalea, bere burue botata Ainoa legin duden eramaten ongindako jokaldia izan da eta tanto Leiren eskutik. Eta ez dakit, Ainoa ez ote den arnegatzen hasia lehen pilota eramaterik izan ez duenean lurraren kontra kolpexoa jo du eskuarekin eta behar bada bere izango da orain laukotean partida dikirtzenen dagoena. Bai, nik uste pixkat Jokoz kanpo eretera uzten ari dira eta. Bai, jokoz kanpo baino gehiago, indituen jokalditare oso iritsi diela, ez? Eta defentsalan handi erakutsita eta defentsatik erasora pasata, mine induelako. Eta normalen, igual Ainoan jokue, zuzenagoa izaten da, ez? Oso jokaldi honak botata normalen ia lehenengo pilotak adan lortzen du tantoa egitea, eta gaur, momentuz ez da olako ikusi. Burulana ere bada alakoetan eta partidari eusterik dioten. Eta berriz ere partidan sartzen diren Ainoa eta Oiana. Txokoan barrena luze jarri du, gaizto doa. Garrandiarekin atera baitzaio Otxandi jarrari eskutik eta azkenean Naroak bildu ezin izan duenez. 10. lortu dute urdinek 10 eta 16. Bai, eta goinik partidu dago, ez? Azkenen ikusten da, bisibili ezkeo pilota eta abiadurakin azpitik jokatu eta jokalditan asmatu, bikote urdinek ere partidun sartzeko aukerak izango ditola eta bikote gorri kontrara, ibili beharko da, erne ez,
urdinei bageiegi sartzen utzi gabe. Eta orain beste pilota baten bila joan dira. Ez dakit hau berria den edo berria dantza denez. Eta beste material baten bila joko dute. Orain jo dute saskira Ainoak eta Oianak, hau ere biztika izango da. Pentsatzen dut. Bai, ikusita bikote... Ainoaren ezaugarriei etekin ateratzeko. Hori da, bikote urdinen ezaugarrik ikusita komeni zaioa ez, eta lurren ibiltzen dela pilota kontun hartuta, saskin daun pilota bizinetarikoa, urdinentzat komeni, eta ikusko du, mineiteko gaide. Eta orain ere uste dut eskuetako batean odola ikusi dio dela, Ainoari ez dakit hor kolperen batekin min hartuko bat zuen. Bai, igual posible da ez, pilotaka damaten edo defentsalanen joan den baten min hartuz. Beste tanto bat jokoan, Oian agatzera, eta Naroak berak ere bai, luze aurrelariei sartzeko aukerarik ez emateko. Tartera jaitxu du pilota Leire, orain Zabaloletik berriz ere luze jokatu du, Oianak jaitxi, eta ez dinez batak ez besteak harrapatu, 11 eta 16 badakigu pilota jaitxten zalea eta bila dela Oiana, eta kasu honetan ederki egin du. Jokaldia bera, mozketa. Bai, nik uste jestea helburuzula, oso ongi jesten du pilota, baina hain doi jestek nik uste pixka berak esperozuna baino geixio jetxi dela goendik eta goendik ezaiegoa bikote gorrintzat defendatzeko. Eta bueno, 11 eta 16 marka gaiun da, goendik partidun sartzeko aukerakin. Eta arezaiagoa, pilotak izan duen abiadura kontuan hartzen baldin badugu. 11 eta 16, berriz ere sakera dator. Ainoa Ruiz Infante ezkerrez ezin jaso Naroa Agirrek, sake zaila zen. Ezker paretari itxasita zijoan eta azkenean ez erregiterik ez du izan 12 eta 16. Eta apurka badatoz, partidan sartzen berriz ere badatoz markagaiura. Bai, arrisko ez egon hasieratik ez, bukaera arte partidun sartzeko, ze, bueno, ikusi du ez, sake hartuta mine inditekela, eta erasoan ze esanik ez, eta, bueno, partidu 22 izaten da, eta gorrik, bueno, aldetxoa izanagatik urdinek atzetik aurrako bidea ikene badaki, eta goinik partidu irikie dau. Sakeari erantzun dio Naroa Agirrek, oraingoan Ainoak jaitsi du, Naroak jaso. Eta Oianak atzera. Herriz ere Azpeitiarrak lehengo jokaldi bera moztu. Leirek azkerrez eraman. Ainoak atzera. Naroa Agirrek jaso. Oianak atzera luze. Bildu Naroa Agirrek eta berriz ere atzera du Oianak. Aurrelariak aukerarik gabe dira oraingoz. Oraintxe sartuko da Leire. Pilota jaitsi. Oianak ekarri, berriz ere lantzeko bakireki, eta txapara joan zaio Ainoari etzen txarra aukera, baina goraxiago behar zuen. Bai, oso ongindako jokaldi izan da ez, hor nik uste tanto hain ez eukela ongindako jokaldi horrekin, baino zoritxarrez bat txapara bere etzako, txapara joan zaio. Eta berriz ere, lehengo pilota atera izango dute orain Leirek eta Naroak, pilota aldaketa egin dute. Eta seguruenik lehen erabilitakoa izango da orain berriz ere kantxan ikusiko duguna. Bai, hortak adainkia lortu duenen, bere pilotakin izan da ez, zakadatxo gaina polite ikia lortu due, eta berriz berreskuratzeko gogoak inongo zien. Sake luzea Leire Oskozek, Oianak jaso. Bien tartera Naroa Agirrek, Oianak ekarri. Eta orain Leirek izango du aukera. Txokoan barrena. Ormabiko Oianak ez da, harretzen nahi beste zabaleratu. Indartxu moztu gainera etorri zaiot azkenean eramaterik ez Oianak, 18 eta 12. Bai, hor tira indio pilotak ez, bera aurrea xoi harrita zeon eta horre brillo handikin ezkerparetara sartu da eta ja golpea bota dioneako, bueno, berandu izan da ez. 18 eta 12.
Oiana Orbegozoren eskuetan da pilota, oraintxe pasako dio Leire Oskozi, eta bera etorriko da sakera. Eragin dio punta pilotari eta atera du sakea. Luze eskuina zederki erantzun dio Oiana Orbegozok. Naro bakatzera, eta baita Oianak ere fronti sartitik sartuko da. Naroa jaitsi, baina azkenean txapara joan zaio. Jaisteko intentzio agertu du hasieratik, baina ez dakit hori ez den apur bat labur geratu. Ari espero baina apur bat laburxiago ez dut zaion geratu, eta azkenerako horrek ere eragin du pilota txapara ez heltzea. Bai, horre hankak jarrita zeuzken, baina bueno, pixkat azkeneko momentu pixkat labur gelditu zaio, eta baina jesten hasi den hortan, berak nahi baino berago joan zaio. Herriz ere urdinen pilota gantxara, eta tanto bolada luze bat egitea helburu, hemendik aurrera Ainoarentzat eta Oianarentzat, sake ere labur geratu zaio hori, baina jasotzeko ez du aparteko arazorik izan, orain ere txost egin du pilotak eta horrek aldre bestu du Naroaren erantzuna 14 eta 18 eta beste tanto bat urdinetzat. Ba, ikusten zaio gainik arriskue ez, saketik asmatzen badu eta bigarren pilotakadan minein, guainik hortxe daude lautantora besteik ez, bai, bueno, gorrik lautantora garaipena eta urdinek berdintze hori ere lautantora, baina bueno, guainik bizik daude eta erne bikote honekin aurreko partidun erakutsi zuen eta 22 arte ez dela partidu bukatzen. Hala da, aurreko partidan sopuertan lehen aipatu dugu zuen kontra atzetik aurrerako bidea egin zutela bigarren erdian eta ez dakit gaur ez ote duten antzeko zerbait egitea buruan garaipena lortzekotan bide hartatik etorri bidarko zaielako markagailuan atzetik direla aintzat hartuta. Atzelariak elkarri pilotak eta gaiztoak jarri guran, oraingoan Ainoa sartuko da. Txokoan bertan dutzi du, eta Naroak berak ere bai, baina barru alderago, Zabalera gero zestoarrak berak. Eta hor urrundik jaistea ez da, oso lan erraza. Atzeraka etorri berritzen du korrika Oianak eta azkenerako jasotzerik ez. Jokaldi egiten ere hasi da, behar bada aukerari garbiena etzenean. Hori da, eramatean nahikoa zenez, hor abiaduraz eta ongi botatako pilota izan delako hor Zabalean aita luze jotakoa, eta hor mozten hastek, arrisku handik hartzea zekarren, eta nik uste, horre Oianak ez duela asmatu ez. Eta berriz ere, urdinen pilotatik gorrien eragingo dugu jauzi. Legiek eta Naroak aurrez erabilia atera dutelako ondorengo tantoak jokatzeko. Oraintxe pasadio pilota Oianak Leireri eta badator Lanzarra sake ateratzera. Unpairan indio pilotari eta jarri du beste tanto bat martxan, ezkerrez eraman Doido Oiana Orbegozok, txokoan dejada Leirek, Ainoak jaso eta gero Zabalean tanto balortu du pilota txoko aldetik bertara irekita, 24, beste tanto dotore bat Leirek oraintxe eskaini diguna. Osona ez, hor goxo Zabalen zeun zulo aprobetxatu, zindarrek handi gabe bakarrik hortantxe joan da ez, pilota jartzea, eta Oiana oso azkarra da ez, defentsalan eta baino zinezko egintzaio pilota hortara iristea. Etzen, pilotatik urruti abiatu ere eginda, baina azkenean ez du, jasotzerik izan, 24, atze aldean da pilota, Oiana joan da, haren bile eta berehala pasako dio Leire Oskozi sakea atera dezan. Berriz ere atze aldera, Zapato Zorlak bustitzera, Naroa Agirre, eta sake dator orain bai Leire. Atera du sakea, gaizto, zinezarregin Oiana Orbegozok, 21 eta 14, hau ere oso gaiztoa. Bai, sake bikaine ez, ongi sakatzen nahi da partidu guztintzear, Oianak merituzko errestoak da izan ditu, baina hauek esan oso sake zaie izan da, eta tanto ona Leiren eskutik.
eskuro dute txapelketako lehen dabiztiko puntua. Leirek eta Naroak, tanto bakarra egin beharko lukete. Garaipena eta lehen puntua erdiesteko. Bai, eta, bueno, tentsio handienen abaritzen zaie Gorri aurpegin Leireri batez ere ez, ikusten da bereintzat puntu garrantzitsua dela, gogo hundikin daudela puntu hori lortzeko, eta, bueno, bide honetik ez, jarri zaioala partidue. Erdiko sakea, Oianak eramabai, baina erantzuna ez da barruan izan, kontua kontu, eta gauzak horrela 22 eta 14. Garaipena eta txapelketako lehen puntua, Leire Oskozentzat eta Nargoa Agirrerentzat gaur bikote gisa estelako sentsazioak eskaini dituzte. Hauxe izan da behar badatzuk lehen esan duzunez txapelketan orain arte jokatu duten partidaik borobilena eta azkenean garaipena lortu dute. Bai, nahi gaur bikote gorri gustatu zaitez, oso sendo jokatu due, bik bere laena onginez, elkarrekin osongi uztartuz, defentsalanen osongi eta erasoan nahitu hartzenen Leire berea onginez eta Naroak horratzetik osongi eutxiz ez. Nik uste orokorren gehiago izan diela eta merituz lortu duela garaipena eta goengoan puntue. Elkarrizketa setean pres dira Leire eta Naroa eta ni haiengan hurbilduko naiz, zer kontatu behar duten entzun behar dugu eta. Neskak partida borobila jokatu duzu hasieratik eta azkenerako garaipena lortu. Bai, bueno, egia esan gaur hirugarrengo partida genuen, da lehenengo puntua eskuratze duna eta oso guztu horrekin. Pilotaleku azkarra zela nik uste bazen egitela hasieratik eta horri etekin ateratzen ahalegin du zarete. Bai, bueno, pelotaleku zaila da, hemen pelota esan dezun bezala asko atatza lurrian, da gero hanka jartziaren ebentzako ozta egiten asko. Da, bueno, nik uste behaiek moztuta guk baino zea gehiete zuela, min gehiete ziguela horrainoak bereziki, baina bueno, guk nik uste erregularra izan gela, fallo gutxi gendola eta horrei esker lortu dela puntua. Hori da, partidaren bigarren erdian bereziki aurrea hartzea lortu duzuenean, nabarmenago aurretik jartzea lortu duzuenean, bidetxo egin duzu eta horri etekin atera diozu partidaren bukaeran. Bai, nik uste gaur beste partidatan baino seguru ibili gala bilok, eta bestia fallo gehien duek, gehiago arriskau du, baina bueno, horrekin. Eta Leiren ikusten nabari zitzaizuela partidan garaipena lortu behartzen dutela eta azkenean hori lortuta pozik izango zatetela pentsatzen dut. Bai, arteko gaur oso pozite gaude, gaur ongi aitu gara, bueno, eta gaur atazigu, arteko. Datorren astean urrengo partida, zuek Azpeitian Barrokalen eta Arrastiaren aurka okerrezpa naiz, ez Arrietaren eta Galean oren aurka, hori ere partida gogorra izango da, neskak. Bai, hemen partido guztie dira arras gogorrak eta borrokatu beharko da unit. Ea bada, zer gertatzen da datorren astean, eskerrik asko neskak. Esker mila. Hau esek bi pilotarien hitzak eta doz galtzaileak ere burumakor. Oiana, Ainoa, ez da posible izan gaurkoan? Ez da posible izan, bueno, hasieratik, bueno, behak pixkat hobeto hasi die, geho pixka sartu geha gu enpatatzea hor launa, baina geho behaiek komodo jokau du ez, deseroso ibili geha gu asko bazartu du baita, eta bueno, gu baita gero aldetik fallo batzuk egin ditu, eta bueno, behak ondo jokauta irazi gu. Partidaren amaialdera ere bi tanto egin dituzu eta Bazidurion hor aukera izan zen ezaketela behar bada markagailuan gerturatzeko, baina segituan hartu dute berriz ere sakea, pilota aldatu eta jokora eurenera joan da berriz ere. Bai, hori da, bueno, aurretik ibili dire, nahiko tartea egonda markagailuan eta bueno, askotan kostatzen da, xorra markagai hori eustea, saiatu gara, horri bili gara, baina bai, ez dakit, usteotez, bueno, ez tala izen lehenengo gure gune, urina oso ondo ibili dire, batez be Naroa hor baztertzen, eta gu ezinean, ez? Atara guz pelota guztiak, nik uste dut azkenengoa igual lortu degule ziozer, baina, bueno, ezin izen da, eta jazta. Eta behar bada gaur zeure erasokortasunak ez du beste partida batzuetan beste inbesteko eraginkortasunik izan? Ez, bueno, hasiera baten neuen
kantxan, ez da asko kostatu jata, urduri, hasieran eta nire helburu esan bakarrik partiduen sartzea. Baina, bueno, holako egune bai dauz eta honetatik ikasin behar da. Hori da, txapelketa luzea da, eta hemendik aurrera ere izango dira aukera gehiago. Hori da. Edarki honeskak, eskerrik asko. Bai. Altxagurua. Hau esek bi galtzaien hitzak azkar egin diegu elkarrizketa, eskertzen diegu hoiei bertara etorri izana eta geu bagatoz elkarrizketa esatetik emankizunari amaiera emateko gunera. Gaurko jaialdia bukatu da partida bikoa eta hemendik aurrera lehengo astean Andrea Aldareiak aipatu zidan jera bi partida, bi jaialdiko asteburuetatik aurrerakoak trinko-trinkoak izango direla eta hemen trinko-trinkoak izateak badakar eskuetatik ondo errekuperatu behar izatea mailarik onena ematen saiatzeko. Hori ez da erraz izango, bikoteren batek izango duelako asteburu berean birritan jokatu beharra. Bai, azkenen hemendik aurrea, binak astengak hasi partiduoik jokatzen, luzatu iten da hor txapelketa ez, eta nekeare bai, baina nik uste ja saltxan sartzen gala bete-beten, behar dula saltxa txapelketak, hortxe dena pilpilen dago, gaur gaina Naroak eta Leireke puntu hori lortuta bauxe, denak berdinduta gelditzen ga, edo oso alde gutxi da batetik bestea, eta ikusten da ez, puntuk lortzek ze zailtasun dauken, eta polite da hemendik aurreakoare. Eta egoera horretan asteburu berean bi partida jokatu behar izatearen egoeran datorren astean Maili Barrokal eta Amaia Arrastia izango dira, bi jaialdi ditugu esan bezala datorren astean eta bietan haiek ikusiko ditugu maila nagusian, batetik gaur 8 arratsaldeko 5:30 aurrera Irurtzunen Insaustik eta Bertizek La Madriden eta Perezen aurka jokatuko dute promozio mailan eta Iturriagak eta Mendiburuk Barrokal eta Arrastia izango dituzte maila nagusian aurkari eta igande goizean 11:30 aurrera berriz Azpeitian maila nagusiko bi partida ikusko ditugu, batetik Oskoz eta Agirre Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka, eta bestetik gaurko galtzaileak Ainhoa Ruiz de Infante eta Oian Orbegozo, Maili Barrokalen eta Maila Arrastiaren aurka, eta promozio mailan Irurtzunekoan garrantzia baita gaurko bikote horrentzat, Insaustirentzat eta Bertizentzat, bigarrena lortzeko aukera izan dezaketelako. Bai, dena zabalik ez, bai promozio mailan puntu guzti jokoan eta dena irekita, eta ikusiko du ez, ematen duen datorren asteburuk, hor bete-beteko jaialdik bai Irurtzunen bai Azpeitin kasu hontan, eta gogotxu joanenga ez, bitara. Hori da, pilotazaleak badaki ze bibide dituen partidak jarraitzeko, pilotalekuetan bertatik bertara bata eta bestea bertatik ezpada, bertatik bertara ezpada YouTube bidez ere izango delako aukera. Besterik ez pilotazaleok, datorren astean esan bezala Irurtzunen eta Azpeitian izango ditugu bi hitzorduak, plazarra duzue, ordura arte, arratsaldeon Lekunberritik.